ekuazio hau komplikatuagoa da. Zergatik lehenengo pausua eman beharko dugulako. Parentesiak daude. Orduan jakin behar dugu parentesiak nola kentzen diren. Zer egiten da? Begiratzen da aurrera. Hau da, ze eraiketa dagoen. Hemen ez du zer jartzen. Orduan, ez badu zer jartzen da, bider. Puntu bat da. Jarriko dut puntu bat. Eta biderketa dagoenean, hemen azaltzen den bezala, zer egiten da? Bidertu banan-bana. Banatze probitatea. Banan-bana. Orduan, nik hartuko tiru hau, eta bidertu dut. Honekin eta honekin. Parentesi honetan, ezkerrera begiratuta dago ken bat. Orduan, minus dagoenean, parentesian aurrean, zeinoak aldatu behar ditugu. Orduan, barrukoei, zeinoak aldatuko dizkugu, eta joango zengo ken hau, eta parentesi hori ere bai. Orduan, gaitezen. Jarriko dut, lau, eta horrezko geha, hiru bider bi isa, sei isa. Eta hiru bider minus bat, minus hiru. Parentesia kendu dugu. Berdin, sei isa, eta horren ikurrak aldatu behar ditugu, zeinuak. Horrek zer du? Minus, horra jarri behar dugu, gehi. Gehi isa, eta hemen, gehi da, horra jarri behar dugu, ken. Lehenengo pausu eman dugu, parentesiak kendu ditugu. Bigarrenaz egin behar, hirugarrenak. Egin behar dugu, lehenengo simplifikatu, eta gerasiko gara ezkerra eskubiri mugitzen. Horren, hemen badu antzekoak, bai, ditu lau, eta keniru. Lau keniru zen bada, bat. Orduan dugu, sei isa, gehi bat. Ezkerra. Berdin, hemen zen da dugu. Antzekoak, sei isa, gehi isa. Zer hori, da, zebakizko gaia. Sei isa, gehi bat isa, hemen bat daulako, dira, zazpi isa, kenamar. Bueno, ja simplifikatu dugu, horren eramango ditugu isak dituzten gaiak alde batera. Segurazki, zonako askok, pasatzen dezuten ezkerrera, niko egingo dut. Egoki hau izango zeten kaso da eskubirateatzea, Simpleagoa da, baina, bueno, hori bako dugu. Jarriko dugu, sei isa, marra batiko dugu bazpere, argitzeko, mugitzea guazelako, batetik bestera. Horan, sei isa lekuz aldatzen da, ez, utziko dugu ezkerrean, ezkerrean. Bere ikurrakin, Ez du ikurrik, ikurrik gabe. Horren hau, zazpi isa ezkerreko atalera pasako dugu. Horren, zer du hemen ezerrez gehi da? Bestalera, ken. Berdin. Hemen zer dugu, minus hamar, mantendu behar dugu, dagoen bezala, bere ikurta guzti hemen, ez dugu aztu behar, minus hamar. Eta gero hemen, hau pasa bat dugu, eskubira. Zer du gehi bestalera, ken. Oain bain dezakegula, batuketak eta kenketak eta hemen jatzen antzeko baina simplifikatu. Basiko gara, sei isa, ken zazpi isa, jarriko dut, minus bat isa, nahita. Zer jartzen badut, minus isa, liatu gaitezekelako. Nik jarriko dut, minus bat isa, kasu berezi bat bezala. Eta minus hamar, ken bat, zen bada. Minusak batu egin behar ditugu, eta tatzen dugu minus Amerika. Eta orain, bai, pasa behar dutela bidertzen dagoena, zatitzen. Ze, minus bat hori, pasa behar dut, zatitzen. Minus bat, jartzen badut behan, da, minus Amerika, zati, minus bat. Eta hori da, Amerika. Hori izan bazatik emaitza, Amerika. Ez da behar du jarri minus bat, izango nuke erantara, minus isa, berdin, minus Amerika. Hau era, desberdetara daiteke, era bat da, esatea, minus hau eramango dut, ara. Horra, minus hau, ara eramatea dakoan, bihurtzen da plus. Beste era batean egin daiteke, ezagik gustatuko zaizun, beste era da. Atazen minus isa ezkerrean, eramateko dut eskubira, izango da plus isa. Eta minus isa hau, pasatzen baina badut ezkerretara, izango da plus Amerika. Ikusten duzuen bezala, isa Amerika, hiru kasotan. Berdin da nola egiten dezuen. Jarreta minus bat, edo horrela, edo beste erantzuka. Horren, konprobatu behar dugu, egiaztatu behar dugu, ea Amerika hori zuzena den edo ez. Lau, gehi, hiru, bider. Eta jarri behar dutoren, bi bider Amerika, ez dut behar parentesiarik, ez delako minus. Horra jarriko eta Amerika, ken bat,
berdin, 6 bider 11 berriro, isain ordez 11, ken, zer jat badut, 11, parentesirik gabe, gehi 10. Lehenengo zin bat dugu, bi parentesi horiek. Hora, hasi zen, lau gehi hiru bider, zer egiten da lehenengo, bider edo ken bider, ezta? Bi bider 11, 22. Ken bat, 21. Oan eskubia. 6 bider 11 dezakegu. Ez da, problemari zuen, ken bat dago, oran jarri dezakegu. 76, ken, eta zen bada. Minus 11, gehi 10, minus gehiago daude. Bategatik, horra atatzezego, minus bat, beraz, parentesia behar du. Gusten beste? Minus 11, gehi 10, minus bat. Eta ken aurrean dago. Orain, horrego pausa, biderketak eta egitea. Lehen egin dugu biderketa hori, oan hau egin behar dugu. Lau, gehi, hiru bider 21. Hiru 23, berdin, eta ben, hiru 26, gehi minus zer da? Gehi. Gehi bat. Bueno, lau gehi, hiru 23, hiru 27, hiru 26 gehi bat, hiru 27. Beraz, isa, 11 denean, ezkerreko atala eta eskuineko atala berriak izatea lortzen dugu. Eta soluzio bakarra da. 11.